Kaixo, Klarrumen gela bat egin duzu eta orain ikusiko ditugu gelako ezarpenak eta atalak. Ireki? Eta hemen ezarpenetan xehetasunak nahi baduzu aldatu. Izena, atalak. Hemen dago ere kodea, gelako kodea. Aukera batzuk daude, gelan bertan ikasleei biztarazteko, kopiatzeko eta paper batean edo emailez bidaltzeko, aldatzeko kode hori, edo behin ikasle guztiak sartuta desgaitzeko. Hau ere, konfigurazioan garrantzitsua da. Zer egin dezakete ikasleek? Iruzkin berriak eta erantzunak, bakarrik erantzutea irakasleak izaten duenari, edo bakarrik entzun eta iruzkinik eta argitalpenik gabe. Hautatu. Ezabatzeko elementuak ere ikusteko, edo, begira, tutorentzako adibide bat. Gurasoek jasotzen dute halako txosten bat, horretarako jakina haiek eskatu behar dute. Eskatu nahi badute, gehitu aukera hau. Gela barruan gaude, eta gelak ditu 3 atal, korrontea, ikasgelako lana eta jendea. Korronteak balio du, iruzkinak egiteko. Ikasle guztientzat da, hautatu hemendik, norentzat den iruzkin hau, honentzat, honentzat edo honentzat, adibidez. Zeozer gehiago gehitu nahi duzu, artxibo bat, Driveko dokumentua, bideoa, esteka, hemendik kudeatu. Eta bi aukera dituzu, edo zuzen argitaratu, edo programatu gerorako, hautatu data, edo gorde zirriborro bezala eta nahi duzunean publikatu. Non gordetzen dira zirriborroak? Goiko lerroan, gordetako iragarpenak. Mesedez, ikaslei erantzuteko, solasaldi bat sortuta baldin badago, erantzun iruzkinaren azpian. Ez sortu komentario berri bat. Solasaldiak bateratzeko eta erantzun guztiak galderaren azpian izateko, hemen dago galdera, erantzun hemendik. Adibidez, galdera honek ditu 3 erantzun. Hemen daude elkarrekin erantzunak. Errezagoa da ikusteko solasaldiak. Gela desberdinetan ematen baduzu klase, gerta daiteke gela batean esan duzuna berri erabili nahi duzula. Nola? Sakatu hemen, aukeratu gela, eta aukeratu komentarioa. Jakina, gero nahi baduzu, editatu, eta horrela ez duzu bikoiztu behar. Hau korrontean. Ikasgelako lanan. Atal honetan daude tarea eta apunte guztiak. Hemen daude. Guztiak leku berean modu erraz batean, zuzentzeko edo birpasatzeko. Beste baliabide bat sortu nahi baduzu? Sakatu, sortu eta aukeratu zer den? Lana, galdetegi autozuzengarria, galdera bat, apunteak, edo lehen egin dugun bezala, berri erabili beste egila batean sortu duzun lana. Banan-banan, zer da lana? Tarea bat, idatzi izenburua, jarraibideak, puntuazioa, hau ebaluagarria delako, noiz arte entregatu, azken eguna tarea hori entregatzeko, eta gero antolatzeko, sartu gai baten barruan edo sortu beste gai bat. Tarea izan daiteke ikasleek zeozer egiteko eta gero txertatzeko hemen, edo zuk irakasle dokumentu bat bidaltzeko eta haiek betetzeko, utxuneak bete, adibidez. Bilatu dokumentua, Driven baldin badaukazu, txertatu Drivetik, eta orain zer egitea daukate ikasleek? Ikusi bakarrik, ikasle guztiek editatzea dokumentu bera,
Edo, zuk nahi duzu kopia bana egitea. Kasu honetan, hutsuneak bete, hau da, dokumentu bat editatzeko denez, kopia bana egingo dut. Sortu lana eta tarea egina dago. Gomendio bat, antolatu gaika, gero ikasleek izateko leku berean, tarea eta apunte guztiak. Eta bukatzeko goiko lerroan daukagu jendea atala. Hemen daude irakasle eta ikasle guztiak. Beste irakasle bat gehitzeko, sakatu hemen eta idatzi bere posta elektronikoa. Ikasle berri bat gehitzeko, gauza bera, baino hemen. Ikasle bat oso astuna da edo zigortuta dago. Nola isildu ikasle hori? Hautatu eta ekintzetan desaktibatu iruzkinak eta argitalpenak egiteko aukera. Horrela isiltzen da ikasle bat. Tareak egin ditzake, baina iruzkinak korrontean ez. Familiak gonbidatzeko eta familiek jasotzeko txosten bat gonbidatu tutoreak. Eta bukatzeko mezu pribatu bat bidaltzeko, Gmailen bidez, noski, edo hemendik 3 puntutxoetan klikatu eta hemendik ere bidaltzea daukazu. Orokorrean, ezaugarri nagusiak hemen daude. Eskerrik asko, agur!